Ongi etorri berandu gira, Euskal Herria Bilduk aurkeztu ditu Jaurlaritzara iritsiz gero osatuko duen gobernuko kideak. Horrekin batera, Herrizaingo sailari izen aldatuko lioke koalizioak, aurrerantzean herritarren askatasunak izango litzateke. Arkauteko kuartelari ere izena aldatu nahi diote, hemendik aurrera izango da Disney World. Kalistiuetan ateratzen diren ertzainak irrien lagunak izango dira eta beraien furgonetak barregusak. Joder, Joseba Andoni, mucho herritarren askatasunak, baina ez digutela gatzen txosnetan dantzatzen. Euskal Herria Bilduren balizko garaipenari aurre egiteko EAJak, PSEek eta PPek erabaki dute hautagai bateratua aurkeztuko dutela datozen hauteskundetan. Txantxararan, txararan, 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 Iñaki Azkuna! Iñaki Azkunak ere gobernura iritsiz gero sail batzuen izenak aldatuko ditu. Honela ikuko dute izena Azkunaren gobernuko sailek. Kanpo harremanak. Txinuak, moruak eta latinkinak. Kultura. Zezenketak eta Guggenheim ministerioa. Kirola. Atletik. Edo nola. Sailburu batzuk ere aurkeztu ditu Iñaki Azkunak. Besteak beste, honakoa da Euskara sustatzea arduratuko dena. Aizu, baina ez da horrengo gobernuan ere hizkuntza politika sarduratzen dena? Bai, baina Azkunak asmoa dauka aditu talde bat berarekin lanean jartzeko.